Finalerako bidean geratu diren gazteek ere badute zerekin gozatu. Aurten aukeratuak izan ezarren, irribarre zabal batekin bukatuko dute bidaia sakontze tailerrari esker. Zapore gazia gozo bihurtzeko ekimen interesgarria. Ezian eta enkore musika taldeko abeslarien eskutik kaolku interesgarriak jaso dituzte. Zurine eta Zabi Juren esperientziari esker, gazte karrapasan kesenan ikasitakoan sakondu dute.